Eguerdion guztioi, ongi etorri Eureka, Zientzia Museo honetara. Tira, indarrez hasi dugu ekitaldia, ezta? Ez dakit izango den musikeneko musikariek euren ikasketak bukatu dutelako, lizentziatu berriak dira, baina tira, benetan eskertzen da zuen musika, eskerrik asko gurekin izateagatik eta zuen artea gurekin konpartitzeagatik, eskerrik asko, baita zuei ere, bai Euskarari elkartearen sari banaketa honetara gerturatzeagatik, bai hemen fisikoki zaudetenei, baita pantailaren beste kaldean zaudetenei ere, ze badakigu asko zaretela, beraz eskerrik asko baita zuei ere hor egoteagatik. Dakizuen bezala arlo sozioekonomikoaren espazioak euskaraz betetzeko eragin nahi dugu, bai Euskarari elkartetik, da urte asko, daramatzagu lanean, eta entitate mordoa gurekin lanean ari dira sare sendoa sortzeko asmoz guztien artean. Eta oztopo guztien gainetik, jakin badakigulako oztopo asko izaten ari garela gure gizartean oro har, euskarak ere bai, noski, sariaren aria haustekotan edo etetekotan izan da, baina zorionez gure burua berrasmatzeko gai izan gara, sarean eta online lan egiten ikasi dugu, eta hori benetan zoriontzekoa da, bai euskarariren aldetik, eta baita elkartearekin lan egiten duten entitate, enpresa eta beste eragileen aldetik ere. Aria, azu aurretik, hauxe da gaurko traola. Apuntatu mesedez eta erabili. Bai Euskarari sariak 21 traola erabili dezakezu, zuen sareetan gaur hemen gertatutako guztia konpartitzeko. Teknologiak eskaintzen dizkigun baliabide guztiak erabili nahi ditugu, baina ahal den neurrian behintzat aurrez aurreko harremana landu nahi dugu. Eta horren adibide da, gaur hemen egiten ari garen ekitaldia, bai Euskarariren sariak banatzeko ekitaldia berreskuratu dugulako, eta hori benetan pozgarria da, eta uste dugu gainera gure harremana elikatzen duela, eta horretarako oso importantea dela. Noski, COVID-aren ondorioz, ezarritako muga guztiak, erabiltzen ari gara, indarrean daude, zoritxarrez, aurten ezin izango dugu ekitaldiaren ostean egitea gustatzen zaigun luntxa egin, baina espero dugu datorren astean hori berreskuratzea ere. Gauza da, hurbiltasuna, konfiantza hori berreskuratzea, edo hori hurbiltasuna berriro lantzen joatea. Hurbiltasun horren adibide argia da, gaurko ekitaldian sarituko ditugun 3 entitateak, euskara oinarri dutela lanean ari dira, eta horri esker euren bezeroekin gertutasuna eta konfiantza maila handia bermatu dute. Oraintxe bertan ezagutuko ditugu, sariak banatuko ditugulako laizter, baina lehenengo bai Euskarari elkarteko zuzendariari hitza eman nahi diogu, Robert Gutierrez, gurekin zara, ongi etorri. Mesedez. Robert, zer modu zaude? Pozik, zuk esaten duzun bezala, berriz ere aukera dugulako aurrez aurre egoteko, eta gure ekitaldia berreskuratzeko, urduri. Lasai egon, ze guztiak lagunak dituzu, ez da? Parte hona hori da, baina hori, gero trafikoarekin eta aparkatzeko arazoak ere badaudela hemen inguruan, eta gero gogotsu, jakinarazteko zeintzu diren aurtengo bai Euskari saridunak, eta, hori oraintxe egingo dugu, baina lehenengo nola dago bai Euskarari elkartea kontuan izan da urte pasatxo hau oso zaila izaten ari dela, ezta? Bai, urte eta erdi zaila izan da, guretzat ere bai, batez ere konfinamenduaren hasieran eta hor egon ginen egoera zail samar batean, ezkenekira oso ondo, gehienok bezala, zer egin behar genuen aurrera begira. Gure kasuan gainera, plan estrategiko berri baten aplikazioaren hasieran tokatu zitzaigun, eta hor bentsat genuen oso ondo zehaztuta zer egin genuen aurrera begira, eta zein zen gure joko zelaia, eta gure helburuak, eta gure proiektuak eta zeintzuk izan behar ziren. Kuriosoa da, ze plan estrategikoa landu genuenean,
ezarri genuen guretzat esperimentatzea oso importantea zela, ez? Eta COVID-arekin, evidentemente, esperimentatu behar izan dugu, horretara behartu gaitu pandemia honek, eta uste dut, jakin izan dugula horri probetxu bat ateratzen, ez? Momentu honetan esango nuke, zentratuta gaudela, berreskuratu dugu gure martza, ikasi dugu, asko ikasi dugu gainera, planean, foko nagusi batzuk identifikatu genituen, eta hoien inguruan aritu gara lanean, ez zaizkigu ahaztu eta berreskuratu ditugu, eta hor oso garbi dugu elkartearen zeregin nagusiena dela Bai Euskadi Ziurtagiria kudeatzea, baina horrekin batera baditugu beste foko batzuk identifikatuta, batez ere alo sozioekonomikoaren espazioak aktibatzari begira, gure kasuan Euskal Herri osoko entidade bat izanik lurraldetasunari ere eman nahi izan diogu arreta berezi bat, eta azkenengo fokoa guretzat oso importantea dena lantaldea da, ez? Plan hortan, COVID-arena gertatu aurretik ere, ikusi genuen, guretzat lantaldea ezinbestekoa dela, ez? Gure lankiderik gabe ezin dugu aurrera atera proiektu hau. Eta zeintzuk dira proiektuak? Proiektu zehatz batzuk kontatuko dizkiguzu? Dizkiguzu? Bai Euskadi Ziurtagiria, zalantzarik gabe, Bai Euskadi elkartaren proiekturik garrantzitsuena da, ez? Baina, azkenengo urte hauetan, aritu gara alo sozioekonomikoaren espazioak euskalduntzari begira bestelako proiektuak ere bideratzen. Esango nuke momentu honetan 3 lan eremu nagusi ditugula, ez? Bata da Bai Euskadi Ziurtagiriaren kudeaketa eta sustapena, bigarrena da alo sozioekonomikoaren espazioak aktibatzea, eta lan eremu honen barruan baditugu gureak diren proiektuak, hor dago adibidez enpresarean, Gipuzkoako Foru Aldundiaren babesletzari esker garatzen duguna, eta Gipuzkoako Foru Aldundiarekin batera Esprit, Orona eta Laboral Kutxa ere ari dira kolaboratzen proiektu horretan, Lansarean lanatariare badugu, Euskaragileak, eta momentu honetan ere baditugu bigarren lan eremu honen barruan beste instituzio batzuekin konpartitzen ditugun proiektuak, ez? Horietako bada Arabako Foru Aldundiarekin batera kudeatzen dugun Lazarraga sariena, eta azkenik baditugu esan dezagun zerbitzuak ere eskaintzen ditugu, ez? Kasu honetan, Lanabes proiektuaren barruan eskaintzen ari garenak, Arabako Enpresen Foruaren kudeaketaz arduratzen garelako eta bar, ez? Hirugarren lan eremua komunikazioari dagokiona da, eta alor horri dagokionez ere ari gara ekimen diferenteak bideratzen, orain dela gutxi 11 arrazoi kanpaina sustatu dugu, momentu honetan martxa dago Gasteizen kontsumoa sustatzeari begirako, kontsumoa euskeraz sustatzeari begirako kanpaina bat, eta era horretako ekimenak ere bideratzen ditugu. Aurtengo gaia ezinbestean sarea da, sarea sendoa delako ere, horrek lagunduko dizue, zuen lanean. Bai, guretzat funtsezkoa da, gure komunidadea, Bai Euskadi Ziurtagiria duten entidaden komunidadea, eta gure gainerako proiektuetan parte hartzen dutenena, ez? Azkenengo urte eta erdi honetan gainera, behin eta berriro azpimarratu dugu sarearen garrantzia, ez? Ze importantea den geroa euskaratik eraikitzea, ze importantea den geroa elkarrekin eraikitzea, ze garrantzia handikoa den sarea behar bezala egituratuta izatea, elkar zaintzeko, elkar babesteko, elkar laguntzeko, ez? Uste dut hori dela klabea, eta horretan ari gara Bai Euskadi elkartean. Berrasmatu garela, esan dugu, eta hain zuzen ere, zuen irudia berritu egin duzue. Bai, hori ere, azkenengo plan estrategiko honetatik datorkigu, haintza aipatu dudan bezala, baditugu proiektu pilo bat, proiektuetako bakoitzak bere marka dauka, bere irudia dauka, eta esan behar dut, batzutan jendeak ez dakiela proiektu horien atzean Bai Euskadi elkartea dagoela. Adibidez, Lansarean lanataria
oso proiektu erabilia da, erabiltzaile pilo bat ditu enpresak eta lanbila ari diren pertsonak, eta seguramente galdetuko bagenie erabiltzaile horiei oso gutxi jakingo lukete Bai Euskadi Elkartearen proiektu bat dela, ez? Edo enpresarianekin ere beste horren beste gertatzen zaigu, ez? Guari gara proiektu hori kudeatzen, baina mundu guztiak ez daki gu hor gaudela, ez? Orduan, egin dugun ariketa izan da, Bai Euskadi Elkartearen osotasuna, handitasuna erakusteko ariketa bat egin dugu, eta saiatu gara gure proiektu guztiak marka baten inguruan behar bezala antolatzen, eta hori izango da orain ikusiko duguna. Oso ondo, bideoa martxan mesedez. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Robert, eskaini dizkiguzun hitzengatik, eta eskerrik asko baita gaur gurekin dauden musikariei aurkeztu behar dizkizuet. Juan Oliveira, gitarran, Nacho Soto teklatuan, eta Ander Alonso baterian. Eta desiatzen gaude honen bestez, gaurko sariak banatzeko, kontuan izan da, iaz ez genuela sari banaketa ekitaldirik euki, ezta? Gauza bat, bai, aldatu dela, COVID-aren 19 aurkako babes neurriak direla eta aurten sarituek zuek hartu beharko dituzue sariak, ezin bai dizkizuegulako eskura eman, baina tira, saria euki badaukazuen. Az gaitezen azken urtean nik uste dut hemen gauden guztiok aurrera pauso izugarriak eman ditugula digitalizazioan, ezta? Eta hain zuzen ere, aurtengo lehenengo sarituak digitalizazioaren eremuan lan egiten du. 2005an sortu zenetik Euskara lan tresna eta zerbitzurako hizkuntza izan du, eta bai Euskarari
musikari lehenengo saria, Aendoaingo IZT informatika zerbitzu integralarentzat da. Igo daitezela, mesedez, Juani Lizaso Arizaga IZT-ko kudeatzailea eta Amaia Galvez saria jasotzera, mesedez. Bueno, Juan eta Maria, zorionak. Pozik zaudete, zer da zuentzat sari hau jasotzea? Guretzako oso pozik, zen gu azken finen kooperatiba txiki bat gea, baina beti euskara izan da oso garrantzitsua gure zerbitzuetan, lana egunerokotasunean, euskara da ardatza, kontratazioetan bai, beti da bete beharrezko baldintza bat, eta hori, hori egitea euskararen aldere oso pozik. Bai, euskara eremu digitalean lantzea hori ere berez erronka handia izan beharko da, ezta? Bai, erronka itzela eta ertz asko dituen gai bada, garbi dago, euskara ez da teknologian oso edatuen dagoen hizkuntza, garbi dago ingelesa dela, mundu teknologikoan edatuen dagoen hizkuntza, baina gu beti izan dugu oso garbi, sorrera bertatik, batetik bi funtzio betetzen dituela, batetik IZT-ren barruko harremana, gure artekoa, gure langiroa baliatzeko hizkuntza gurea delako eta gu erosoago sentitzen gehalako. Baina beste aldetik ere, nik uste dut eta pixka lan esparruan eta guri dagokigunean euskara badala tresna eraginkor bat, badala gaina mundu teknologikoan hain hotza dena, hain pertsonekin hitz egitea eta hain zaila izaten dena, nolabaiteko gertutasuna, goxotasun bat eskaintzen du eta lehiakortasunerako ere bada beste, eskaintzen du abantaila minimo hori, ez? Hori benetan, hori entzutea benetan pozgarria da. Azken urte honetan lan asko egin izan duzu besteroak etxetik lan egiteko moduan jartzeko. Zein izan dira erronka nagusiak eta nola egiten diezue aurre? Egia esan bat zetorren kontu bada, baina pandemiak pixka bat dena azkartu du, dena abaildu du eta erokeri bat izan da. Baina pixka bat nik uste dut hor kontzeptu desberdinak daudela. Etxetik lan egitea edo etxean lan egitea. Guain arte nik uste dut pixka bat erabiltzen zana etxean lan egitea. Baina telelana esaten degunean edo guain denon hautan da bilena, gure ustez etxean edo beste nunbaitetik lan egitea bulegoan egongo bagina bezala. Eta hor dago erronka, hor dago digitalizazioa, nola komunikatzen gehan merkatuekin, bezeroekin, informazioaren eskuragarritasuna, etengabe online egotea, edozen bazterretik, bulegoa edozen lekutan eukitzea. Hori da, pixka bat, orain nolabait lantzen ari den gai hori, pandemiak irauli duena, eta enpresa munduan prestatuta ez geunden orain hori da, pixka transformazio digitala, eraldaketa digitala, eta orain modan jartzen ari den guztiak. Gure ustez hori da, pixka bat nolabait mundu digitalean tresnak sortzea, informazio eskuragarri, etengabe, online, egotea, eta merkatuekin komunikatzeko eta harremantzeko modu desberdin bat martxan jartzen. Amaia, beste zeu zer gehitu nahi duzu, edo?
igual esango nuke, netzako baita ere, igual berezi bezala sentitzen, zenik heldua ja ikasi non euskeraz, eitzeiten, eta hori negotea hemen, bai euskari saria jasotzen, pixkatola, arrotasun pintxu gatola. Bueno, benetan pozten gara, eta eskerrik asko eraldaketa digital hau bultzatzeagatik euskeraz gainera, beraz espero dugu, sari hau noski talde guztiarentzat da, eta aurrea pausoak egiten jarraitzeko, pizgarri bezala erabili izatea edo. Eskerrik asko, IZT taldeari, eta zorionak. Euskara osasuntsu eta indartsu egoteko lanean ari gara, hemen gauden guztiok, ezta? Baina hizkuntza bat ezin da osasuntsua izan, bere hizlariak edo hizlariek osasunik ez badaukate, ezta? Eta horretan, bide horretan, osasunaren bidean asko laguntzen duten hainbat eragile daude, baina gaur sarituko duguna arrasatekoa da. Araño doa bai euskarari aurtengo bigarren saria Atlon kooperatibarentzat izango da. Igo dadila mesedez, Judit Eraña Uriarte, Atloneko komunikazio eta marketing arduraduna. Judit. Bigarrena. Argazkiak. Jonapur bat atzerago, argia ukitzeko mozuan. Judit, zorionak. Bai, bakarrik utzi nago egonguan. Ez uki beldurrik hemen, zaitugu jangota. Zer da zuentzat, talde bat zarete, Atlonen, sari hau, bai euskarari saria jasotzea? Zer suposatzen du? Egia esan, telefonoz deitu zigutenean, pixkat sorpresa eta postasuna baitxa, sorpresa, Debagoienako kooperatiba txiki bat garelako, eta betik esaten dozu, guri, betik uste dozu hobeak daudela, eta orduen sorpresa alde horretatik, baina posik, oso posik. Hombre, dozein sari jasotzea da goxua, baina kasu honetan ilusio gehiagokin hartzen dauz, gu euskeraz zerbitzuan euskeraz ematen dugu, euskeraz bizi gare, eta, placer bat hemen egotia guztiokin. Bale, plazerrare guretzat da. Bizitxuan ikusten ditugu gazte asko, gazteekin lan egiten duzu, nola sustatu daiteke gazteen artean euskara? Nik uste dut, guk zerbitzua ematen dugu adin guztietako jentian, adin txikikoa, gazteak, familiak, helduak, adinduak, eta denetan azkenien formula berdina da, konstantzia eta gogoa guztia egiteko, eta gaztetan nik uste dut bai dagoela hor gazteengan adintarte bat erderarako joera handia dagoela, ezta? Bai. Eta betik kulpa edo botatzeu gaztiei, eta nik uste dut helduok ere badugula hor ardura puntu bat, ezta? Etxean ere euskera gehiago egin beharko genuke, azken finean gazteak etxean euskera entzuten badau, betik errestasun gehiago horekin urtengo jako, euskera hitz egitea. Eta gero gure partetik eskola kirola eramaten dugu Debagoienean eta Gasteizko beste ikastetxe batzutan, eta guztiz euskeraz ematen die saioak, koordinatzaileak euskalduna dira, monitoreak baita, orduan jarduera fisikoa eta kirola egiteko esparru politxa da, euskera itxeko esparru polita da jarduera fisikoa eta kirola guk lan itxen duen esparru hori, ez? Maizki guzu, gomendio batzuk,
osasuntxu bizitzeko, ja hemen zaudela, aprobetxatuko dugu, ez? Gaina esaten da, pandemian gure osasuna, bueno, batzuek, ez? Utzi dute lapur bat alde batera. Bai, bueno, nik uste dut hor sekretu handirik ez dagoela, ez da, lehen esan duten moruan, konstantzia eta gogoa, horrei die, sekretuak, pirula magikorik ez dago. Orduan, argi dau baita, bizitza aktibo bat eta elikadura osasungarri bat eramateak, bizikalitatea, kalitate hobea izateko aukerak emango gotzula, ez da? Orduan, horretan gabizgu lanian, eta, bueno, ikusten duzu moruen, bideoan ikusten da pixkate, eta horixe, ez da sekretu hori. Konstantzia eta gogoa osasunerako, baina euskararen osasunerako ere, ez da? Euskararen osasunerako baitxa, bai. Bueno, eta hori holanda. Zuek praktikan jartzen duzu, bai. Eta horregatik sari hau, zorionak, talde guztiarentzat. Eskerrik asko. Bueno, pandemia gora eta bera ez da, gure bizitzetan sartu da era bat, eta, bueno, gogor kolpatu gaitu, baina izan dira bereziki kolpatuenak era zagurgarrienean dauden kolektiboak, ez da? Pentsatzen ari gara adineko pertsonetan, esate baterako. Eta lehen lerroan horien zaintzan profesional asko ere izan dira, zaintzan gainera euskeraz hitz egiten dieten adineko pertsona hoiei, zaintzaile hoiek euskeraz hitz egiten diete pertsonei, eta horrek harreman estuago bat sortzen du, ezta? Eta hori da hain zuzen ere, orain sarituko dugun ariketa eta enpresa. Bai euskarari saria, biharko enpresarentzat da. Igo daitezela, mesedez, agertokira Jon Olaizola, Alberdi biharkoko zuzendaria, eta Monika Masaoliden San Lazaro egoitzako zuzendaria. Txalo bat eurentzat. Jon eta Monika zorionak. Eskerrik asko. Bueno, zer da zuentzat sari hau jasotzea, bai euskarari saria? Bueno, guretzako ohore bat, ez? Eskerrak eman berdizkizuegu sari hau emateagatik. Egia esan, guretzako errekonozimendu bat da atzean egiten dugu lanagatik. Guretzako oso garrantzitsua da zerbitzua euskaraz eman izatea gure goiliarrei, eta, sari honekin azkenean ikusten da, ez, atzeko lan hori. Zerbitzu euskaraz ematea, gehiago etxean sentitzen direlako, nolabait esatearren, edo? Bai, azkenean, beraien etxean daude, ez, eta baditugu egoiliar euskaldunak, eta beraientzako garrantzitsua da goxotasun hori eukitzea, eta komunikatzerako momentuan euskeraz komunikatu ahal izatea. Bai, dudarik gabe. Zaharretxeetan egoera latzak pasa dituzue, zer modu zaudete orain? Eta ez dakit zaintzak gizartearen erdian jarri ditugun, edo oraindik ez? Ze uste duzue? Nik aldez aurretik baitare eskerrak eman eta galderi aprobetxauta baitare, bai Gipuzkoako Foru Aldundiari eta baitare kabiai, kasu honetan nik uste lan bikainin debela guri pandemia honetatik ateatzen laguntzen, bai? Oraindik gu behintzat, zaharretxetan, pandemia horren erdien gaude, eta hori bai irutzezatela garrantzitsuz hemen dauden danok horren konstiente izatea bai. Gizarteak bai, eta gaur ikusteie berrietan, pixket deseskalada famosoa honen bila gabiltz, pixkat udara aprobetxatzeko, baina bai konstiente izan berdeu eta bai partzela txiki bat mantendu berdeu, ikusiz guk oindik segurtasun medidanak hartu berditugu eta oso konstiente izan berdeu zerrekin egian lanien, bai? Pertsonakin egia lanien, behaien ongizatea bermatu berdeu, eta gizartearen erdian
momentu baten egon ginen, ez dugu eskatzen ez da ere gizartearen erdian oain eoti, baina bai pixkat gurekin oaindik akordatzi, bai? Eta euskera zuen lan aizkantzea, Monikak ja esan dit, baina zure hitzak ere entzuteko honen inguruan, garrantzitsua da, ez? Konfiantza areagotu egiten du, ez? Egoiliarretan. Ni guzti gaina, Elgoibarren Monikak iteu lana, Elgoibarreko San Lazaro egoitzan, Elgoibar euskaldune da, Elgoibarren euskeraz hitzaitea, eta guk gure aldetik hori bermatu berra garbideak egun gauza bada, bai. Zuzendaritza nagusitik hasita, bai, langile guztientzat, nik uste euskera gure tresna badala, goxotasun eta hurbiltasun hori emateko, eta benetan behaien etxin daudenez, guk hori bermatu behar dugu, bai, euskera erabiltzea, eta euskera behaientzat konfiantza eta espazio eta lor komodo bat izeti behaientzat. Beraientzat, baina zuen artean bebai edo... Bai, aldanekin, bai, claro. Ikusten ari gara, egoilarrez gain, profesional asko, bebai, argazkietan, beraz, esarian guztiontzata, disfrutatu zazue, eta pizgarri moduan erabili albaduzue, horrela pasoak ematen jarraitzeko, pozik. Zorionak. Baina hemen gelditu ze orain, familia argazki bat atea behar dugu, ro berri eta beste sarituei etortzeko eskatuko diegu. Beraz, ez joan. Zorionak berriro. Ekitaldia bukatzen ari da, zorionak berriro be, saridun guztiei, Euskararen alde zuen lanetatik egiten duzuen lanarengatik, eta guztion artean, aurrea pausoak, eta sare hori sendotzen jarraitzen dugun, aurrea pausoak ematen jarraitzen dugun Euskararen alde, Euskarak presentzi geroz eta gehiago euki ahal izateko gure gizartean arlo sozioekonomikoan, datorren urtera arte, eskerrik asko. Eta eskerrik asko musikariei bebai.